elikagai iturria galdu ditu. Jantoki solidarioa bertan bera geratu direlako. Eta laguntza humanitariorik ez dagoelako. Merkatuak ia hutsik daude. Ez dago oinarrizko produkturik. Ez funtsezko elikagairik. Herritar gehienek ur eskatzia dute. Erregairik ez dagoenez, ezin dira hondakin gehienak kendu, eta kale irekiak bertan bera geratu dira. Eta horrek, izurriteak eta osasun arazoak izateko, arriskua areagotzen du. Herritarrek berriro erabili behar izan dute egurra gazaren ordez. Desplazamenduentzako kanpin den hornidura gelditu egin da, eta zaila da kanpamendu berriak ezartzea. Funtsezko materialik ez dagoelako. 150.000 paziente eta zaurituk sendagaien eta hornidura medikoen gabezia jasaten dutu. Eta horrek haien osasun egoera larriagotzen du. Ia garraiobide guztiek funtzionatzeari utzi diote. Eta horrek herritarren mugimendua eragozten du. Eta gaixoak eta zauriak ospitaleetara iristea zaitzen du. Egoera humanitarioa are gehiago okertzen da, eta gozete arriskua handitzearekin, eta osasun zerbitzuetan geratzen den apurren kolapsoarekin. Palestinarren aurkako hilketa astiroko krimena egiten ari da Israelen okupazioa. Nazioarteko zuzenbide humanitarioa nabarmen urratuz. Nazioarteko komunitateak neurri zehatzak hartu behar ditu Palestinaren gaineko setioa hausteko, eta Israelgo gerrako kriminalak erantzule egiteko. Fasismoa berpiztu egiten da, banderaz, segurtasunez, ordenaz mozorrotzen da. Europan, Amerikan, politikari xenofoboek hauteskundeak irabazten dituzte. Gorrotoa normalizatu egiten da, eta Palestina etorkizun distopiko baten ispilu bihurtzen da. Non eskubideak privilegioak diren, harresiak konponbideak diren, eta bizitzak boterea baino gutxiago balio du. Baina Palestinan zauritutako lurrean oraindik sustraiak loratzen ari dira. Erizain batek negarrez ari den haur bat besarkatzen du. Erreportari batek bere telefonoaren azken bateriarekin filmatzen du. Amona batek itxaropen ariekin eguntzen du. Bere resistentzia ez da okupazioaren aurka bakarrik. Ahaztasunaren aurka baizik. Historiak ez ditzala biktima gisa registratu. Mundua biluzi duen oiur gisa baizik. Fasismoa ez zela inoiz hil erakutsi zuen. Mozorro aldaketa besterik ez zela izan. Askatasuna eta justizia palestinarentzat.